Kaixo egunon, bideo honetan azalduko dut nola bermatu dudan irisgarritasuna nire eduki digitaletan. Bi eduki digitalak dauzkagu, bata oinarrizko ezagutza edukia eta bestea sakontzeko edukia. Oinarrizko ezagutza edukian irisgarritasuna bermatzeko infografia bat zen eta honako puntu hauek landu ditut. Alde batetik, infografia honetan esteka asko aurkitu ditzakegu kanpoko webgune batetara. Esteka hauetan sartu dut deskribapen bat pantaila irakurleek irakurriko duten deskribapena eta estekatzen duen webgunearen informazioa ematen duena. Beste alde batetik, audioak sartu ditut. Infografiara joaten bagara, eta hemen elementu interaktiboak ikusten baditugu, dauzkagu edo estekak, edo elementu nagusietan audioak, bale? Eta sakatzerakoan, audio baten bitartez azalduko dut elementu hori, adibidez HTML dokumentua edo atributuak eta abar. Azkenik, infografia hau PDF bat bezala deskargatu dut eta Drive bitartez, ikusten dugu Drive hemen sinkronizatuta izan da, hemen HTML infografia hau aldugula konexiorik gabe eskuratu. Orduan, ikasleentzat ere eskuragarri egon daiteke konexiorik gabe. Bestalde, sakontzeko edukietan honako aldaketa hauek egin ditut. Kasu honetan, aurkezpen bat zen eduki hau. Aurkezpen honetan, irudiei eta baliabide ezberdinei ordezko testu bat gehitu diet. Gero erabili ditut testu kategoria ezberdinak, izenburua, azpititulua eta abar, hauek oso honekin irakurgailuek ere informazioa aldute ondo antolatu eta irakurri. Bestalde, edukiak ere zabaldu ditut, adibidez elementu ezberdin hauetan, ikusiko dugu adibidez hemen, zabaldu ditut elementuak ondo ikusteko. Orduan, ikusmenarekin arazoak dituzten pertsonentzat, aldute tamainoa aldatu. Eta azkenik, ere audioak txertatu ditut, ikusten badugu, titulo bakoitzean audio bat txertatu dut, non formatu ezberdin batetan azaltzen da diapositiban dagoen informazio guztia. Eta azkenik ere PDF interaktibo formatuan deskargatzea eta Drive bitartez eskuragarri ipintzea ikasleei proposatu dut. Azkenik, sakontzeko edukietan, azken ariketa honetan eskatzen zen Moodle edo alako plataforma batetan edukiaren ikustaldiak aztertzea. Informazioa aztertzeko Excel baten bitartez egin dut alako data diagrama bat, non ikusten da informazioa oso ondo, eta honekin nire ondorioak atera ditut. Ikusten dena dela nire ikasleek 3 erritmo ezberdinetan banatu ahal ditudala. Gehienak 2 edo 3 biztaratze behar izan dituzte edukia daukan informazioa jasotzeko. Eta hauentzat hainbat jarduera gehigarri prestatzea proposatzen dut. Bestalde, ikaskuntza ertaineko erritmo taldearentzat, hau da, 4 edo 6 biztaratze tartean dauden ikasle horientzat, materiala egokituko nuke eta ariketa praktiko gehigarriak ulermen sakonagoa sustatzen duten hausnarketa galderak edo planteatzen ditut. Eta azkenik ikasteko erritmo txikiko taldearentzat hemen ikusten dugu ikustaldi asko behar izan dituzten ikasleak ere badaudela, hemen tutoritza saioak, pertsonalizatutak edo edukiaren formatuaren egokitzapenak proposatzen ditudala. Hori da guztia, eskerrik asko eta hurrengora arte.